Zenbet litro itzen zendu esan gitzi gora bera gaztaitzeko? Gaztaitzeko, gaztai bat? Ez, edo gaztaitzen zenduenen bat baino gehiago ingo zenduen seguruenik, ez da, edo? Ba, hau duen, inerako glorian, ba, dozen erdi gubienta, dozen erdi gozien. Eta dozen erdi gaztaitzeko, zenbet litro behar dire? Ba... Dozen erdi, 6x4, 24. Orduan, gaztai bakotzeko lau litro? Gitzi gora bera. Kilo ingurutxukoak, freskoan hori, eh? Bai. Oin, ja, zikureko... Zikureko berengo. Geukarte behar da. Ah, zikureko esne gehiago behar da. Da katxarroa behar handiagoa. Zegero, mermeu iten dugu.